Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon hemen gaituzue beste egun batez, beste igande batez, asteburua ixteko asmotan, grupetoko kanal honetan, hemen dugu beste egun batez, Mikel, konpainia Fidel eta utxe egiten ez duen horietakoa, arratsaldeon Mikel. Arratxaldeon, Ander, hau parreal. Hau parreal eta gaur kilolari astindu ederra eman behar diogu. Bai, bueno, azkenengo astetako tendentziai jarraituz, igandea danez gaur, gaur tokatzukoa asteburuko kirol ekitaldi pixkat errepasatzea, eta bueno, prebia pixkatitea ere bai guain datorkiun partidako, eta Guk, bueno, guk beste gure buruari, gabila semarko, bai, guk gure buruari jateko eman eta gero deskantsua, eta besteak kirola nola egiten duten ikusiz. Gozatuz. Gu gure parte egin da, guen beste nahi ikusi behar, hori izaten da, bueno. Hori da, eta Mikelei komentatzen nion bezala, lehenengo agian pelotaren gaitik hasi, atzo izan genuen lehen semifinala, manomanistako lehen semifinala Jaka eta Elezkanon artekoa, gaur berriz Ibarko astelenan Altuna hirugarrenak eta Dario Errioxarrak jokatuko dute, eta Mikel lekzio bezala, atzo Jakak xeatua, Daneli. Bai, nik ez dugu esango ezusteko izan zenik, ze, bueno, azkenengo asten ikusi izan ze maila emantzun Jakak, eta, bueno, a ber, hasiera baten esan daiteke ezusteko dara, ze, noski, Elezkano azken urtetan da, maila handia erakusten nahi da, eta Jaka, beti izan da pelotari nahiko irregularra. Baino, aurreko asten ikusten nun, ja, ikeragarrizko maila emantzula, eta nahi Jaka beti gustatu izan zait asko, eta hau entxufauta honen, ia geldi ezina, eta atzokoan pasara latza eman zion Elezkan hori. Bai, azkenean bi eskuak dominatzen ditu, kriston eskumuturra dauka, bai ezkerrez bai eskuiz, ia edozein tokitatik gantxo bat edo dejada bat sartzeko, eta esan bezala ez, txapelketa hasieran agian sorpresa izan ziteken erakutsi zuen jokua, baino txapelketa aurrera joan ala ikusia nola mantendu duen, eta atzoagian nei gehien harritu zidana behintzat, paperak pixka bat aldatu egin zirela ez, Elezkano bere mailan behintzat, pelotari erregularrago bezala konsideratzen nuenik, burua galtzen ez duena, eta bere lana, bere maila behintzat beti ematen duena, eta Jaka berriz, justu kontrakoa ez, altu eta baju asko dituena, eta dizdiratzen duen bezala, egun beltzak ere izaten dituena, eta atzokoan, ikusi zen Jakak kriston jokua duela eta erregular dabilela azken aldean, eta Danelek hasierako 5-6 tantoietan izan zuten erritmoari ezin izan ziola eutxi, eta gero ez ziola bueltarik eman. Jakak ez zion beta handirik utzi, hori ere egia da, baina aukera txikiren bat izan zuenen ere ez baitzuen aprobetxatu Danelek. Ez, eske nik uste nahiko Anulatu egin zuen. hasierako erritmo horrek nahiko ustuta utzi ziola Elezkanoi seitune. Defentsan, Jakak beak esatezun gero partida eta gero, bueno, defentsan Elezkano defentsa oso nahiten hasi zela, baina gero ikusi izan, ja nahiko bera jetxi zela bere maila Elezkanok, eta gero ja, partidan bigarren erditik aurrea Jaka nagusi izan zen. Eta eske hor, zuk esatezeuna Jakak bi eskuk erabiltzen zituen, eta eske Elezkanok nik ez dakit, baina Elezkano gaixo horrekin manko xamarra du bai. eskubi eskaxo horrekin, ezkerra Jakak ere zabale asko bilatzen zion denbora guztian, da... Baina Elezkano gero eskubi hortan bolea erra du, Erki gaiztatzen du... Bai. Eske bera eskubia, sakek eta denak eskuekin iten ditu, baina kuriosoa. Bai, pelotari kuriosoa, baina hori, atzo hori, 6-5 uste eta aurretik joan zela, azkeneko aldiz, ordura arte joku ona biak erakutsi zuten, partidu oso gogorra aurre ikusten zen, aurreneko tantoiei begiratuta bintzat, eta hortik aurrera, nik uste, bai, hanketan indarra bukatu balitzaio bezala, ustu, Jakak berean jarraitu zuen, eta sakea gaiztotu, eta zituen aukerak aprobetxatuta, bai, ia 22 zuzenean, etorri zen, bai. Bai, nik uste Jaka sekulako konfiantzakin daola bere burungan, baina, bueno, eta orain gontan ez dakit, manomanista edizio berezi hontan edo,
finala ez da bi astera, ez? Hurrengo astean da. Bai, urrengo astean, ze gero jarraian binakakoa bukatzeko asmotan dira, Hori, ba. eta horren ondoren lauterrikoa pentsatzen dut, beraz, bai, kalendario oso estua. Jakari Nik mese uste- egin dezaioke. Bai, jakai mesedetan ze. Beak ere esatezun, guain hilabete terdi zeinek esango luke buruzuruko finalen egongo zenik, eta eske jakazkenen hori da, guain hilabete terdi igual zegoen Irribarrian pare formaz, eta guaintxe bertan dago punta-puntan. Eta nik uste eta aprobetxatu behar dula, guaintxe bertan sekulako konfiantzarekin ikusten dugu, eta ea, Bai, atzo- hurrengo asten, ni behintzat bere alde nago, Atzo mikroan aurrean ere esan txapela. zuen, guantxe bertan zeruan dagoela, finalean sartu dela eta kriston joku uholdearekin, eta hori aprobetxatu behar duela, ze, bueno, egia esan jaka bai iruditzen zait pelotari bat, ba hori, denboraldiak edo boladak izaten dituela, eta orain horrela harrapatu badu, ba finalean oso pelotari arriskutsua. Finala hori bai, beste gauza bat izango da, horko nerbioak, egun berezia eta bar, ja faktore berriak dira jakarentzako maila hontan behintzat, eta ikusiko dugu joku hori mantentzen duen, baina mantentzen badu behintzat kandidatu handi bat, finalean Bai. aurkari duenaren aurka txapela ateratzeko, bai Jokin izan edo bai Dario izan. Bai, hor, zuk esan dezuna, finalak bauzka bere jakak behar ez ditunak oain arte asko bizi izan du, ez? Finaleko tentsio horiek eta bestelako gauzak. Baina horri gehitu behar zaio gaina aurkariak izan dezakela beste maila bat, Dario selkatzea behar bada ez, igual. Dario kala ere Maila- nik uste aurten maila gehiago erakutsi gola agian, Elezkanok aurreko partidua ondo jokatu zuen, atzo hori ustualdia izan zuen, baina Dariok ere maila ona eman du, eta Irribarriak kanpoan utzi zuen, Irribarriak egia da Bai. ez zuela eguneko Bai, gena hor- izan, baina Dariok berea perfecto egin zuen, eta ojo gaurkoan. Kasualia ez da hor inor finalerdietan. Baina esan nahi nizun ja, altuna batek Dario Bai. baino beste maila bat gorago daola. Bai. Bueno, nik Eta uste beste behintzat temple altuna bat pilotari finalerako. guztien gainetik daola. Nik uste altuna dela pelotarik kompletona. Eta bueno, altuna eskurdia, ez dakit, nik altuna gustoko dut, egia esan. Bai, Eta, gaur egun joe. buruz buru el ribala batir esaten den bezala ez, altuna hori jarriko da, genuke, ze ikusian ez, ja leno altuna zen, ba hori pelotari habilidoso bat, hor aurrean oso trebea eta gaiztakeriak egiten zituena, baina gaur egun ia indartsuenen pare ere pelota atzeratzeko Bai, ba. arazorik ez du, pilotari beste kontrarioak aidean ibiltzeko kapazitatea du, eta hau finalean topatzen badu eri jakak, paretako gorra Eta izango gaina- dugu. Bai, eta gaina altunak mantentzea lortu du, ze orain urte batzuk ikusten genituen, bai Urruti, bai Irribarria, emate zutela hauek, Titin eta Irujo eta hauen mendea bezalakoa, mendea, hamarkada bezalakoak egingo zituztela, beti egoten ziren Titin, Olaizola, Irujo, punta-puntan, baina hau denetatikan altuna besterik ez du lortu hor punta-puntan mantentzea, ze bai Urruti eta Irribarria pelotari oso onak izaten jarraitzen dute, baina ja pixkat bera inda dabiltza, eta baina altunak aurrekon komentatzen genuen hor lagun arten, eta hartunak oaintxe bertan, behar bada guain dela 5 bat urte, espero zezaken bere aurkaririk horrena Irribarria izango zela, baina ez da ala, eta Irribarrian parte zuen eskurdia zeldu zaio. Bai, eta alde hortatik, esan dago ez, Urrutik azken urtetan golpea igual pixkat jetxi zaio, eta pixkat bera egin du, ez da lehen bezain kandidato fuerte agian, naiz eta oso arriskutsua izan oraindik, eta Irribarriaren kasua, denoak Ikerren jokua zein dan ez, eman, aurkaria txikitu arte, gero hor aurrean, pixka bat nahastu ezkero, tantoa bukatu beharra, eta bar, orduan ja Ikerri gauza komplikatzen zaizkio. Eta asko komentatzen zuten, bi manomanista irabazi dituela, eta pelotak ere agian bere aldekoak tokatu zitzaizkiola, pelota bizi xamarrak, berak mina egiteko pelotak, eta benetan urten ez duela agian horrelako pelotarik topatu saskian, eta Ikerri pelota bizi hauek kendu ezkero komeriak etortzen zaizkiola. Pelotari
perfila behidatuta, Jokin Altuna askoz ere pelotari konpletoagoa, bai manomanistan, gaur egun, eta zer esanik ez binaka edo lauterdian, beraz, bai, Iker Irribarria aurkari nagusitzat argenezaken orain dela pare bat urte, orainik ere nik uste manomanistan aurkari oso gogorra dela eta Jokini lanak eman goizkiola, baino bai, pixka bat puntua jetxita gola ikusten da, eta agian zirudiena, baino maila bat berago geratuko den pelotaria, ez dakit. Bai, hala ematen du. Jokin, bueno, adituek esaten duten bezala, pelotariagoa da, ez? Bai, azkenean hori da. Bai, esan genezake, batek... Bersotan bezala, batek hori, jaiotzez duela talentu hori, eta beste, golpea eta indarra bai, baina hortik aurrera, mugatu xeagoa, ez? Jokin, bai, pelotari Cristiano kompleta. eta Messiren simila egite aldera bezala, esango nuke Cristiano bat izango litzakela Irribarria eta Messi Altuna? Bai, izan liteke, batek hori gaiztakeriago eta talentu naturala, eta bestea berez, pegada handia, ez dakit Cristianoren lan etika hori Ikerrek izango duen, denak lanean finariko dira, pentsatzen dut, baina bai, kriston pegada eta beste pelotari perfil bat. Eta hori esan da, nik uste jakaren txamponaren beste aldea aurten Iker Irribarria izan dela. Irribarriak bere pelotari kreditua manomanistan irabazten du, nonbait irabazten badu behintzat, eta aurten egin duen zulo desente hau kosta behartzaio tapatzen, ze lauterrian ere badakigu ez duela maila ematen oraingoz behintzat, eta hor aurrelarien artean aspen behintzat rivalidade handia dago, eta gero binakakoan txartelak ere garesti daude. Harrituko ninduke Iker Irribarria kanpoan uztea, baina merituen arabera Elezkano eta Jaka behintzat gaineti dauzka, eta zer esanik ez Ezkurdia eta Altuna. Hori ari ginen komentatzen aurreko astean, lagun artean, ze noski, guain bere txapelketa esan genezake Irribarriarena zea dela buruz-buruko, eta hemen ere seituan etxera junda, aurrenengo etxera jun ostean. Bigarren mailako pelotari baten kontra, suposatzen da. Gainera. Jokatu egiten du, baina ez dezagun aztu nundi datorren. Bai, eta gero, Lauterdin orain artera gutxi duen, ez dakit, oaintxe bertan daukan sasoi puntuakin, ezer gutxi espero genezake Irribarrian gandik Lauterdian. Hortaz, gero zuzenean izango nuke binakako hori, eta ez dakit meritokraziaren aldetik, nik uste Elezkanok atzo kreditu asko alduzuela, ze atzo finalera pasako balitz, behar bada Irribarria kanpon geratzeko aukera handiak izango lituzke. Baina, oaindikan Lauterdikoa hor dago demostratzeko. Bai, beste bala bat getzatzeko Elezkan hori. Bai, baina horregia da, bai, enpresak ere nik uste hasiera batean behintzat Irribarrian aldeko apustu egingo duela, noski, marketing aldetik edo ez dakit. Seguru alderatik. Izen gehiago du, eta bai, Irribarria ematea logikoa ikusten dugu hasiera batean denok ere, baina kirol maila ez dakit, Lauterdikoan ikusiko hori, eta ez dakit, elitzaidake batere harrituko, enintzateke batere harrituko, Irribarria kanpon geratuko balitz, datorren binakako txapelketarako. Bai, ikusiko da, Iker, lehen urteko txapelduna ze evoluzio izaten duen, eta esan dakoa. Azkenean binakakoan zein sartzen den. Hau esan da, gaur beste semifinala, esan leno aipatu dut, Dario eta Altunaren artekoa. Dariok gaurkoan beste mailako aurkari bat ja, Irribarria kaleratu zuen, baina Altuna gaur egunez gaineti dagoela aipatu dugu, eta Altunak irabazi ezkero, atzo Jakak aipatzen zuen bezala, txikitako bilagun finalean. Ez dakit, Jakak esate zuen postuko litzatekela Jokin finalean ikusteaz eta elkarren kontra jokatzeaz, baina ez dakit hau Jakanaren interesentzako oso positiboa izango litzateken, ze Jokin bat finalean, aurkari txarra edo gaur egun dagoen txarrena, esango nukenik. Bai, ezkarbi dago, kirol aldetikan, bat aukeratzekotan Jakak ere berak, Dario aukeratuko lukela, aurkari a priori aurkari erresagoa izango litzatekelako. Baino, behin final batera ailegatuta, igual izango du ilusio hori, eta batzuk ez dakit,
batzuk izaten dute pentsatzeko beste modu bat, igual sekulako konfiantza du bere buruagan, eta nahi du egun handi bat izatea, eta gogoratuko duen final bat izatea, eta orduan Jokinen kontra final hori jokatzea seguraski oso berezia dela jakarentzat, bai. Eta ez da berdina Dariori irabaztea buruz-buruko txapela edo Altunari irabaztea. Baina hor ikusi behar da, zer nahi duen aseguratu edo behintzat aukera gehiago izan finala eramateko, edo final bereziagoa tenaldeko apusta egin, naiz eta gero, arrisko ere handia izan, ze aukera gutxiago izango ditezu finala irabazteko. Hor ez dakit, ze puntutaraino egia esaten ariko zen, edo ez dakit. Gainera iruditzen zait, Jokin Altunak gaur egun behintzat, egun txar bat tokatzea, ia ezinezkoa dela, honek berea beti ematen du, eta badakigu berea zerren, ikaragarrizko maila, beraz gaur utxe egitea eta Darioren kontra galtzea, oso zaila ikusten dut, eta gero finalean norbaitek maila gestekotan edo utxe egitekotan erik izango litzateke, ez Jokinek finalean ere erakutsi du, finaletan behintzat hazi egiten dela, ez dela kokiltzen, plaza gizona dela eta bere maila finalean ere ematen duela, eta gainera aurten daukan txisparekin eta golpearekin iruditzen zait jakak milagroren bat egin beharko duela Jokin finalean aurkari izaten badu behintzat. Bai, nik uste Jokin pasatzen bada behintzat beha izango dela favorito nagusia. Baina alare, esan duzu ez dula faiatzen eta hori egia, baina aurreko astean nahi beldurra eman zian, azkenengo fase hortan ja Ezkurdia 18raino etorri zitzaion, da lortu zuen tanto ero baten ostean, horra aurrera txapara jonda azkenean Ezkurdia etzen oso abilibili eta azkenean tanto egitea lortu zen Altuna, baina hor etorri zitzaion 18ra eta nila... Bai, paseo bat ez da izan orain arte Altunarentzat, baina aurrean zuen aurkaria kontuan hartuta, Joseba Ezkurdia bat, nik uste... Orain dela urte batzuk Joseba Ezkurdia favorito izango zen, eta gaur egun Jokin ni bintzat oso fuerte ikusten dut eta txapela irabazteko favorito nagusia naiz eta oraindik finalean ez izan. Bai, nik ere izen ez eta bintzat bera favorito nagusia. Gero ikusi behar nik esaten dut, nik honekin jarraitzen dut, jakak bere maila esan nahi dut. Bai, txapelketan... Jaka dago fletxita goraka esaten dena ezela, ez? Edo, fletxita goraka dauka, eta hori hola ateratzea da finalera, oso jende gutxik era lezake jaka, baina justu... Pelotari oso arreskotxoa, atzo ere beste partidu bat ez jarraian, bostetik edo seitik gantxo bat ikaragarria sartu zuen, eta horrelako detaiak jakak baditu, eta argi honekin, ze Altuna berarentzako ere aurkari txarra. Bai, horregatik, nik uste pelota zale gehiena bintzen nahiko dutela final hori, ez diotari hori meritori kendu nahi, ze seguraski ona iristeko txapelketa oso nahi duela, baino, Gipuzkoaren arteko finala nik nahiagoko nuke bintzat, eta pelota zale gehienak ere nik uste, emango duten erakustaldiatik behinik behin, nahiagoko dutela Altuna finalean izan da den. Beraz, esan da geratzen da, grupeto mundu hontan ere Gipuzkoaren alde, eta ea gaur Jokinek irabazi, eta final poli bat ikusten dugun, datorren igandean Bilboko Miribilla frontoian. Pelotari errepasoa eman da, futbolera egin behar dugu salto, atzo Real Madridek, Bartzelonak eta Atletikok elkarren aurka azkeneko biak partidua jokatu zituzten, eta hauek ere komentatuko ditugu. Zer iruditu batzo Madrilen partidua ezkenuen osoa ikusi, lanean gemiltzan, harritzekoa, orduan ere gu lanean, eta gero gauean berriz Barça eta Atletikoren artekoa. Zer iruditu batzoko futbol norgehiagokak? Ez da giz esan, sekulako azteko, Espainiako futbola sekulako bajoia ematen ari dela, agerian geratu zen atzokoan, Ze leheno, beti Barsak eta Madridek ia bisitatzen zituzten zelai guztiak konkistatzen zituzten, da guaingoan
eharki kostatzen zaie, atzokoan ikusi genuen, Madridek enpate bat besterik ez zuen lortu, eta Barsak galdu egin zuen. Eta ez ziren izan Atletikok, bai, gauzak ondo egin ziten, baina ez zuen sekulako partia egin, eta Villarrealek ere ez zuen oso ondo jokatu. Egia esan. Hau esan da, Madridek eta Bartzelonak Oraindik okerrago okerrago. jokatu zuten ez, da ona dago, eta Europarako ez dakit, oso maila eskaxarekin ikusten ditut biak ala biak, eta, Justu ez xamar, bai. dakit, nik Madridena, esan zuten lehenengo zatian, bueno, hori ere, Madrideko jokalarien aitorpenak izan ziren, da esan zuten, dominatu zutela, edo partida kontrolpean zutela. Ni bigarrena ikusi nuen, eta bigarrenean Madridek aurrean ez zuen zer ere egin, zer txore ez zuen sortu. Hazard bera ere 60. minutuan kendu zuten, aurreko lerroan ez zuten zer sortu esan den bezala, eta Villarreal aritu zen gehiago. Aurreko, behintzat eraso gehiago egin zituen, naiz eta hauek ere ez zuten bereen partidurik hobena egin, zeiten iruditu partida oso ona. Ez, Villarreal ikusgarri batez, baina Villarreal ere jokatu egiten du, hauek maila dute, eta gaur egun ikusten denez, hori, Barcelona, Madrilek bera egin dute puntu bat, 2 edo 3, eta Espainiako futbol elite hori mailaz berago ikusten dugu, baina nik uste gero ligan erdi parean ibiltzen diren taldeak salto bat eman dutela, badirela talde batzuk futbolean oso ongi egiten dutenak eta oso solidoak, gaur egun Erreala edo Villarreal izan daitezkeen taldeak, eta hauek Barcelona, Madrid eta hauei komeria handiak sortzen dizkiela, eta liga nolabait konpaktatu dela iruditzen zait, agian behar bada goikoen maila jetxeragatik Realaren eta hauen maila igoeragatik baino liga kompaktuago eta berdinduago bat ikusten dela, zalantzari gabe. Liga berdindu dela oso garbia da, baina nik aurrekoan justu ikusten nuen bideo bat, eta esate zuten, zuk esate zenun gauza bera, que se igualago a la baja bezala esaten zen. Alegia, goiko taldeak maila nabarmen jetxi dute, batez ere Barcelonak eta Madrilek, eta gero erdipareko, klase erdi altuko taldeak esan genezake, ez dakit. Atletik ez. Justu kaso hontan Valentzia ez, baina Atletico, Sevilla, Villarreal eta Erreala, hauek salto bat gora eman dutela esan hori da. Daino ikusten pertsona batek aztertzen zuen pixkate egoera, eta esaten zen gehiegi ere zutela maila Erreala eta hauek. Leheno ere beti sailkatzen omen ziren Championsera, eta ni gero pentsatzen jarri nintzen, eta Realak beti hamarkadaro beti izan ohi du behintzat urte ona. Esan nahi zut, Baina hori da, azkenean 80ko hamarkadan bi liga txapelketa. 80ean uste dut okerrez bano Championsera sailkatu ginela. Gero 2002ko denboraldian txapeldun. Gero 2010ko hamarkada horretan, bakigu Montañerrekin Championsera. Eta guain 20ko hamarkada honetan, lehenengo urtean sartu eta ematen du Championsa behintzat lortzeko bidean gabiltzala. Ez dakit, orain hasi besterik ez gara egin, baina ilusionatzea nik uste oso lizitoa dela, ze arrazoia badauzkagu. Sekulako jokoa egiten ari gara, 20 gol alde 4 kontran, horrekin amesteko aukerak urtsa daude. Zurekin ados ez, Realak igual ez du maila zigo, historiari begiratuta, baino tokatu zaiola urte hau, edo azken urte hauek, markadaro izaten duen bolada hortan, goiko puntuan dagoela orain, eta horri gehitzen badiogo, goiko hori talde hauek ez dabiltzala guztiz fin, horrek egiten du Erreala gaur egun lehen postuan izatea oraindik, 10 jardunaldi edo gehiago pasa ondoren, eta esan dagoa, denboraldi ilusioz betetako denboraldi bat izatea, ze Realak erakusten du jokua baduela hor goran egoteko, behar bada Atletico bat edo oraindik Madrid eta Barcelona bera solidago izan daitezke, ze Realak puntua jetxi dezake eta Europako esfortzu hori ordaindu dezake, baina momentuz oso demoraldi ilusionantea,
eta bai uste duela puntua igo duela behar bada hamarkadaroko ziklo hori goian harrapatu duelako aurtengo denboraldian Errealak. Bai, baino nik alderatuz Montanierren Championsera sailkatu zen taldeakin, nik talde hortan urte hortan ere dena funtzionatu zen, egoatzen naiz Markel atera eta Markelek oso ondo, Markel ohiko izaten zen eta bai, ondo jolastu zen. Txarri. Bai, edozein ateratzen zela ere oso ondo. Goatzen naiz ezkerreko atzeko lerroan, dela behia, ibiltzen zela oso ondo eta aurreko urtetan etzen horrela ibili. Eta gero dela behia-atik ere guain naiz goatzen zeintzegoen, baina ateratzen zen eta ondo egiten zuen, da denak ibili ziren urte hortan oso maila handia emanaz. Eta ez dakit, alarenik aurten ikusten dut Realak plantilla gehiago duela. Esan nahi dizut. Aurrean leno zituen Bela Griezmann eta aurrean Seferovic zuen. Eta bai, gaina Imanolenarekin ez da. Imanolen figura sendo gairitze Montanierrena baino. Eta urte guztiari da ondo, eta aurreko urtean ere demostratu zuen, da orduan garantia gehiago euskal eritz zait, eta orduan joia emateko ere aukera gutxio ikusten ditut, esan nahi zut. Nik sinisten dut proiektuak iraun dezakela, ez dakit. Martxora arte hola nivela asko jetxi gabe. Orain ikusiko dugu, orain datoz partida garrantzitsuak, 39 egunetan Errealak 11 partida jokatzen ditu. Eta esan beharra daukat bideo batez, urtetarako opari ederra egin diatela. Ze partidu jarri dute ba? Superkopa jokatzeko dira Erreala eta hauek, uste errege inguru egietan izaten dela, urtarria hasieran, eta noski, horko liga txapelketako partida aurreatu egin die Errealari, eta urtarrian jokatzeko azena nire urtetan jarri dute. Abenduak 16an, asteazkena, gaueko bederatzietan Realaren partida, eta ez nola nahikoa. Erreala Barcelonaren aurka. Partidu polita. Anoetan? Jo, opari galanta. Bai, anoetan da. Ez dakigu, igual zatiren batirik itzen dute eta oraindik opari handiagoa ematen dizute. Bueno, hau sozioei gordeko dia segurunik, zeo zerririk itzen bada behintzat. Bai, leheno banuen, sarrera lortzeko modua eta baina komplikatu dira gauzak. Bai, ni neronek ordaindu beharko nuke oraingoan eta lortzea bera ere oso zaila izango litzateke eta urrengo denboraldira begira jarri beharko dugu begia ez. Ni badukat gogoa, Etxetik ikusita ere, opari erra behintzat. Bai, ez da txarra. Eta datorren urtean hori Europara klasifikatu ezkero, eta zer esanik ez Champions Leaguera, publikoarekin balin bada, hori bai opari latza. Bai, eta Europara klasifikatu gabe ere, bigarren mailan egonda ere ni sozio dengon ez eraleko garbi daukat. Nik Erreala ez da orain ondoa olako jarraitzea, dela ni beti jarraitu izanet, eta baina orain ilusio gehigarri hori badauka, orain beste ilusio batekin ikusten dira partidak. Eta orain arte erakutsitako jokuarekin datorren urtean Europan jolasteko aukera badu, eta txiki geratu behartzaigu. Bai, ala ematen du, ze naiz eta pandemia garai hauetan sartu, gogoratzen naiz behintzat, ekaina arte behintzat, sozioak gehitzen joan zirela, eta sozio kopuruak bera egin beharrean pixka bat gora ere egin omen zuen. Ez dakit oraingoan jetxi den, demoraldi berri honetarako, edo mantendu egin den, edo zertan diren zifrak. Baina, bai, eta behin hau bukatuta nire iritze zait jendeak berriz ere ondo erantzungo dela, eta sozionak, noski, Realaren joko honen ondorioz ere, sozioen kopurak ere gora egingo du, eta betea ikusi genezake, ez dakit. Txertotik aurrera, edo ez dakit noiz izango dugun aukera, baina daukat gogoa, Egia esan, gure iritzia ere agian ez da munduko objetiboena, biak Real zaleak izan da, eta gutxiago momentu honetan ez, Reala ikusten dugu olatu aparretan, ikaragarrizko jokuarekin, futbol analista guztiek diotanaren arabera ere, Erreala da, gaur egun ia ligan, Espainiako ligan behintzat jokorik
erakargarriena egiten duena eta puntuek hori diote, tablaren lehen postuan baitira, baina ez dakit, ni askotan esaten diazu eszeptiko xamarra ere ba naiz, eta partioak irabazten jarraitzea, ez dakit, berakada txiki bat agian etor liteke, gaur Kadizen kontra test garrantzitsua, ze Kadiz ere ondo dabil, eta Ondo? Bueno, Iruditzen zaizu? liga hasiera Ez dakit, una igo den talde batentzat, nik uste firmatzeko modukoa. Bai, noski, puntuz aldetik eta bai, baina nik uste pixkaten gainagarria dela, ze hiru arrazoi emango dizkizut, bat, etxean ez du partida bakar batera irabazi, bi, dator Atletico Madrilen aurka oso maila eskaisa ematetik eta 4 gol jasotzetik, eta hiru, bajapia ditu partida honetarako. Hortaz, nik uste gaur nahiko alde. Partida hasi aurretik, behintzat nahiko alde duela egoera Realak. Kadizi beraz, arkume itxura hartzen diozu gaurkoan. Ni pixkat bai, arriskokiko du. Eta Reala 8. Kadiz oso, nikola ikusten dut, guantxe horretan bai. Ze, a ber, Kadiz da oso talde, badakite. Igoeran ere hola izan zen, beti esaten zuten, bigarren mailan ere hala jokatzen zuela, oso defentsa oso sendoarekin, eta bueno, aurrean gauzak ondo eginaz, kontrarasotan eta bizi jokatuaz, eta holaxe igo ziren, baino joko ikeragarririk gabe, esan nahi dizut. Eta aurten ere horrela xari ira, defentsan oso lan ona eginaz, eta aurrean dauzkatenak aprobetxatuz. Eta gaurkoan ere horretara aterako dira. Defentsan zenoski aurrean Negredo ez dute, atzekaldean ere badituzte bajaren batzuk, eta James Johnson hau ere erdiko jokalari hau ere selekzioarekin bueltatu da eta uste Justu xamar. Xamar etorri dela, eta virus FIFAk ere eragina izan du Kadizengan, zeinek esango luke, Kadizengan. Marka dek, Orain 2 urte jokatzen ari zela bigarren B mailan, edo orain 3 urte, ez dakit. Hortaz, nik uste... 3 puntuak ekarri beharrekoak. Oso alde... Bai, ekarri beharrekoak. Eta gaur irazizkero, pentsa, 12. jardunaldi arte, lidera, era? Bai, alde hortatik egia da, azken urte luzetan, Realak beti izan duela kualidade hori ez, agian goiko taldei ozka egiten ziren eta puntuak urratu, eta zuk esan bezala Kadiz partidu txarra egitetik dator Atletico Madrilen aurka, Ramon de Carrantzan ez du punturik edo ez du garaipenik lortu orain arte, eta askotan izaten zen Realaren aurka jokatu, eta ratxa edo tendentzia guzti hauen mozten ziren, eta Realak partidu hauetan utxe egiten zuen. Aurten oraingoz ez da hori gertatu, eta espero dugu luzaroan ez gertatzea, eta argudio horiekin, bai, zurekin guztiz ados 3 puntuak etxera ekarri garrekoak. Nik uste Reala joan behar duela, betiko mamu horiek usatzen, beti talde handien, zuk aipatu dezuna, talde handien aurka beti maila osona eman, eta askotan 3 puntuak ere etxera ekarri, eta gero txikien kontra faiatu izan. Ligako Robin Hood, ez? Urtean ere... Aldu nahi kendu eta behartxu eman. Hala izan hori da azken urteotan, lehen urtean ere ikusi genitu nahi bat, holako nahiko txegin zituela, ez da, Levanteren kontra gogan daukat bat, eta holako asko indakoa, oain 2 urte ere Raion kontra, eta hola etxean galduta, ez dakit, hola, lehen urtean Valladoliden kontra ere etxean galdu zuen, da, ez dakit, holako gauzak egin izan dituzte, eta aurten ere galdu duten bakarra, Valentziaren kontra, etxean, batzen ez gaina pixkat izan zela lapurreta, ze azkenengo minutuan Realari kendu zieten gol bat, baina, bueno, horrez dago ezer egiteri, baina, bai, Realak empate bat ere utzi zuen lehenengo jardunaldian Valladoliden, azkenean, eta Valladolida azken selkatua. Baina, bueno, jardunaldi hortan Realak sekulako bajapia zituen, ze COVID-ak eragin handia izan zuen, eta, bueno, ulergarria izan ziteken. Baina, bai, oain ere aztertzen jartzoa gara, utzitako puntuak talde txikien kontra guztien dituzte. Hala ere, egi guztia esan behar bada iruditzen zait, puntuak utzi dituztela talde txiki hauen kontra aurten ere, baina ez Reala atera delako, kanpoan jokatzen dut, eta Zoriaren menpe utziko dut partidua, eta atzean pixka bat sartuko naiz, eta iniziatiba berak eman dezala, eta ea kontraerasoren batean nik sartzen dudan,
baizik eta partidu guztiak planteatu ditu 3 puntuen bila joanez, jarrera oldarkorrarekin, 3 puntuak etxera ekartzeko asmotan, eta bueno, egia bada batzutan ez duela lortu, baino jarrera horrekin eta gaur egun duen jokoarekin normalena behintzat txikiei ere mina egitea eta 3 puntuak etxera ekartzea. Bai, gaurkoan nik uste behintzat dinamika hau jarraipena eman behar zaiola eta 3 puntuak nahi edo ez nahi etxera ekarri behar dilera. Bajak ere ez dauzkago asko, Lenormanen txartel gorri honena bat eta bestea Gorosabelen lesio hori, baina bai, eta atzeko lerro justu xamarra geratuko zaigu, baina bueno, 11koa aztertzen hasita nahi gustatu zaidatera duena. Atzeko lerro horretan, bueno, azkenen daukan atera du. Bikote berria, bai. Zubeldia eta Monreal atera ditu. Horixe galdetu behar nizun, Zubeldia Lustondo bikotea. Bai, bueno, ni horietaz fio naiz, Lustondo da honetan beti maila nahiko ona. Bueno, azken urteetan behintzat, azken urtean eta urten oso maila ona erakutsi du eta beregan ez daukat dudarik. Hor asko dudatzetena beregan bakizu zer dan, bere erregulartasun falta hori, lesioak tarteko. Baina, bueno, aurten errespetatzen ari zaio, 3 partida galdu zituen edo 2, baina, bueno, orain berriz ere bueltan da, eta bere maila behintzat inongo dudarik ez. Eta Zubeldia ere beste seguroa. Agian altura pixkoak falta? Bai, baina gaur zu pentsatu, Kadizek atzean sartuko da Kadiz. Hortaz, Realak ere linea guztiak aurrera gora emango ditu eta defentsak aurreratu jokatu beharko du. Hortaz, Zubeldia aritz gaur oso ondo etorriko zaio. Lenormanek bere zonatik kanpora sufritzen du asko. Nahiago izaten du Lenormanek are inguruan defenditu eta gaur Realak are inguruan ez du defendituko. Lineak oso aurrera botata eukiko ditu. Hortaz, Bizkarraera edo korri egin beharko balitz edo dena dalakoa, Zubeldia Lustondok nahi konfiantza gehiago ematen dit. Eta gehiago jakinda Negredo lesiona duta, hola. Eta ez duela goitikan arrisku hori izango. Hortaz, Zubeldia Lustondo gusta ez gaurkoan. Konfiantza ematen digun bikotea, beraz, gero esan duzuna, Monreal eta Zaldua. Monreal azken partiutan gorakada pixkat egin duela ematen du. Denboraldia hasieran batzuei zalantza eragiten bazien ere. Eta beste aldean Zalduak gaur aukera du, Gorosalbes ezin izan baitu 11koan izan, honek presako zakurra bezala atera beharko du, aukera aprobetxatu eta dena ematera. Bai, nik uste Zalduak, Gorosabel berak ere ez dakit berez ze mailatako jokalarien, orain oso forma honean dago hori egia da, baina biak ala biak iruditzen zaizkit pixkat, 11kotikan eskasena, jokalari eskasena bezala, Zaldua ere ez zean bat ere gustatu aurrekoan eta nahiko eskas geratzen da, baina, bueno, taldea dinamika hon batean dagoenean, pixkat desapercibido pasa daiteke eta, kumplitze badu, gaitz erdi. Hori kurioso izaten da ez, realean beste gehiagotan ere pasa da, leheno aipatu dugu Charlie eta Delabiarekin, haizeak alde jotzen duenean, lateralak ere destakatu egiten dute, berez teorian edo paperean behintzat mailaz normalago edo bajuagoa diren jokalariek destakatu egiten dute, eta gero haizea kontra datorrenean eta emaitzak ez direnean lortzen, hor ikusten dira hankazuloak, ez? Bai, nik hoxe azkenean, eta Monrealekin ere sensazio horrein eukitze dute. Beti, taldea oso ondo dagoenean bera ere ondo, kumplitzen du, baina ez du inoiz ezer diferentzialik eskaintzen. Bai egia golak baduela, golak sartu ditu, baina, ez zait iruditzen daukanik, ez da, Teo bat errealen zegoenan ikusi zaion, zerbait berezia zeukala. Eta honek justu bola txarrean hartu zuen taldea, baina honean hartuko balu, esango genuke Teo sekulako jokalaria zela. Bai, baina eta Monrealekin hori ez da gertatzen zait iruditzen maila hartako jokalaria denik. Hortaz, talde ondo dagoenean, eta talde ondo dagoenean, baleko jokalariak, baina nik uste taldeak gaizki joaten denean, aldatu beharreko postuat eta hurrengo urtera begira reforzatu behar den postutako bat esango nuke nik. Nahi behintzat,
lateral eskubi hori ez zait bate gustatzen. Korosabel bai egia sekulako maila ematen ari dela, baina ikusi behar da, Ez dakigu noiz denboraldi arte. guztian zemuz ibiltzen da. Hori ba. Eta atzeko Eta hau lerrotik, esan da, bai, esan? bai, pixkat, atzeko lerrotik nik ere, hau esan da, ja, pasan nahi nuen, erdiko lerro hau aztertzera, Guevara atera du Merinorekin batera, Eta aurrera xago eta gero, Silva. eta aurrera xago Silva. Ni Merino ikusten Nire dut justu gustatzen xamar. zait. Azken partidetan. Bai, Ez dakit ba, fisikokio... bueno, suplente, bai, aulkitik atera da, ez? Azken bi partidetan, okerraz banago. Azkenekoan... Guri ere ikusi genuen, da. Azkenengoan uste titular izan zela, edo azken aurrekoan enaiz ondo akordatzen, eta gero txartel bat zuela medio eta erdi nekatuta zegoela, bigarren zatia hasi bezain laster aldatu egin zuen, baina azkeneko partietan bai ikusiet justu xamar, ez dakit fisikoki erre xamartuta dagoelako edo ez dakit, baina denboraldi hasieran zuen distira hori erakutsi gabe Merino. Bai, pixkat jetxita dagoela, bai, nire iruditzen zait. Eta hoen gaina selekzioakin ez du asko jokatu, hortaz, ez da oso Eskertuko dugu selekzioari. zen oso nekatuta itzuliko. Bai, Luis eskerrak Enriqueri. eman behar dizkiot. Gainera Oiartzabalek ere ez du gehiagi jokatu, eta orduan, bueno, biak ala biak, energiaz tope etorriko dira, pentsatzen dut. Baina nik, bueno, Merino ala ere, beste maila bateko jokalaria, Bai. eta orduan naiz eta ez egon bere topean, nik uste Merino, Guevara eta Silva erdiko lerro horretan, Lujoa, erdi... lujo bat, eta inungo zalantzarik ez daukat jokalaria bengan. Eta gero hau esan da, aurrean, nahiko zerikoa den irukoa. Oiarzabal bakigu beti ongo dela, eta gero, Janu eta Isak. Hasieratik. Nik Janunentzako partia aproposa ikusten dut, Kadiz atzean sartu eta Janu bere deabrukeriak egiteko aukera latza izango du. Isak, ez dakit, espazio txiki hoitan... Nik Isakentzak ez. Willy agian nahiago. Nik beti esaten dut, Isak hasieratik ateratzearen aldekoa naizela, eta gutxiago gaurkoan, ze gaurkoan bai espero da Kadiz atzean sartuko dela, eta orduan ez dakit nik Isak zen muzibiliko den, baina... Ikusiko dugu, ni Isak, espazio gutxiago izango du hori egia da, baina Isakek area barruan edo area inguruan harrapatutakoa... Bai, harrapatu ezkero... Rematatu egiten du eta normalean atera gainera, eta bere atzean Silva bezalako jokalari bat izan da, azken partietan honek ere gora egin du, eta honek pase arriskutsuak sartzen badizkio, aprobetxatuko ditu. Eta zer esanik ez, egalean Janu bezalako arma bat izan da, eta Oiartzabalek badakigu edozein honek ere punteria fina duela, eta baloi geldian emango diola taldeari. Beraz, hor area inguruan denbora asko pasa ezkero, Isakek ere bere aukerak izango dituela, naizta korri gutxiago egingo duen gaurkoan, ze Kadiz atzean sartuko zaion, baina polbora badago aurre hortan nik uste. Bai, nik gaina ikusten ez gaur ez dakizu da, gol bat, nun Janu bere jokaldi... Januri tokatzen zaio ez, gol bat. Duen, bai, tokatzen zaio, baina bestelaren nik gaur ikusten dut asistentzia ematen, Janu. Ikusten dut bere betiko barrurako errekorte hori egiten, da gero beti jartzen ditu ezkerrankarekin nola sekulako erdirakeetako isten joaten diren horietakoa. Ozointxuak. Eta aurrelariak burua ikutu besterik ez du egin behar baloia buruz, baloia saleretara eramateko, eta Nikolako gole bat ikusten dut. Janu gaur iruditzen zait jokalari garrantzitsua izan daitekela. Ze espazio asko ero ez dira egongo, baina behar sortzen ditu. Bateko horretan oso ona da, eta orduan ez dakit. Gero guain ikusten nahi naiz eta Eibar ere jokatzen ari zen, da ez dugu ez erraipatu. Bai, eguerdian jokatzeko ziren, Getaferen aurka, okerraz banagoz. Utxean geratu dira. Utxean azkenean. Baina Kike Gartziari txartel gorri atera die, eta hortaz, Eibarrentzat... Bai, hauek ere... puntua aterako. Ipuruan 3 puntua bildu ezinek, estankatu xamartuta. Bai, baina, betiko borroka hortan sartuta, baina oain ere 3 puntu goitik, descensoarekiko bintzat 3 puntu goitik, eta, bueno... Zendo eta arrokeriari gabe. Bai,
Eske duen taldearekin zera eskatu Bai, behar. milagrorik ez, Nei iruditzen zait, Mendilibarren taldeari. bai, milagro nahiko egin ditula orain arte iruditzen zaizuen. Eski, taldea duka, nahi ditzi bat ere gustatzen Eibar, gutxitan gustatzen izan zait eta aurten ere zait bat ere gustatzen. Eta guain ere, Brian Gilek uste sekulako partidua egin duela gaur, hori irakurri dut, baina eski Brian Gil izatea taldeko onena, Triste xamarra ez. ez dakit, bigarren mailara kondenatutako talde bat ematen du. Baina, bueno, gero Bueno. beste gauza bat, Arintzela Realaren partiduarekiko datuak eta tuitak eta bestelakoak ikusten, begira zer topatu den, Realak azkenengo aldiz Karrantzan jokatu zueneko 11koa. Ez da gaurko izango? Zubikara jatean, ez, orain 10 urte, ni goazen naiz, ondo goatzen ez partida, ze izan zen Realak igoera ospatu zuen tokia, hementxe lortu zuten igoera, Kadizen. 1-3 irabazi zuten Kadizen aurka. Eta amaikakoa? Hementxe, 11koa Zubikara jatean, atzeko lerroan Carlos Martínez, Ansotegi, Mikel González eta Dela Beia, erdiko lerroan Diego Rivas, Elustondo, Gorka Elustondo, traidorea, Elustronko. eta Mikel Aramburu ondia, eta gero aurrean... XP10. Bai, hoi da, ez, barkatu hemen, barkatu, Elustondo gero atera zen. Erdiko lerroan ziren Diego Rivas eta Aramburu, Eta Xabi Prieto. eta gero, ez, Diego Rivas Aramburu hor Euskarri gixara izango ziren, eta gero aurretik zituzten Xabi Prieto eta Griezmann bandetan, eta Zurutuza, media punta gixara. Eta aurrean, Imagol. Carlos Bueno. Carlos Bueno. Bai, Imagol gero atera zen. Imanol, Agirretxeen Sue eta Elustondo gero atera ziren. Salto ederra eman diagu, Jo. Bai. Gaurko amaikakoa, Bueno, hat-trick egin zuen, Carlos Bueno... Bai, Carlos Bueno hat-trick egin zuen, jokalaria handia. Marrullero da, bai. Ba, bueno, ea, ba. Leyenda ditu nuen, nik Carlos Bueno, Realea fitxatu zuenen ezote zegoen zean. Detenituta egon zela eta kalabozan egon zela eta beti esaten zen eta egitik aski izango zen horrek ez, pintak ikusita beste... Ez harritu honekin, hau aurrelerei esaten zaien bezala pistolero izango zen, baina benetazkoa agian. Bai da, eta guain ere jakin nahiko nuke nik zertan da bien. Hor, Ifran formatxoa izango zen ikusten. Zaldik ibiltzen zen, baina... Haren pare jarriko nuke, Ifran, tatuajeak eta, ostra. Etzen, nola nahiko aurrelaria, Diego Ifran. Nik uste da... Nik uste... Gimnasia eta hola gustatzen zaiola pixkat, eta bueno, bere gimnasiarekin eta hola pixkat, toto xamarra izango zen, baina igual, bueno, guain gimnasiora noa, gero zaldikin ibiltzen naiz, bueno, mundu marrullero hortatik pixkat alden dute ikusten nun. Tonto xamarra, baina nik honen lehengusuekin edo familiarekin nenuke kruzatu nahi, Nik Carlos Bueno familiarekin gutxiko. Ez dakit zeba, baina honek libra eskaxagoak ematen dizkit. Buenotik gutxi zuen, Carlos Buenok. Bai. Bueno, futbolean etzen gaizki biltzen. Ez, futbolean maila polita, eta Realari bigarren mailan balio izan zion aurrelaria, bai. Eta nik uste dela, barkatu esatea, baina ez da erretiratu, Jarraitzen du Carlosek. 40 urterekin, Cerro largo egin zuen azkenengo demoraldia, 19 partiduetan 7 gol sartuaz. Polbora ez du, ez zaio guzti polbora. Ez. Baina ez dakit zertan izango den. Ea ba, orduko hartan bezala 1 eta 3koa lortu eta etxerak hartzen ditugun gaurko 3 puntuak Ramon de Karrantzatik. Mikel, saio iste aldera pronostiko bat? Nik 1 eta 3ko bat. Errealaren alde, bueno, ez, 0-2. Nik uste lehenengo zatian lanaren zati handi bat egingo duela Realak eta irabazten joango dela deskantxora. Ez naiz ausartuko esaten zein esartuko. Bueno, bai, venga. Isakek gol bat eta Oiartzabale bestea. Eta nik uste ja deskantxura irabazten joango dela eta defentsan sendu, bueno, ikusten
defentsan sendo baino, atake eskasa izango dela gaurkoan Kadizek, eta horregatik pentsatzen dut, bueno, gure atea zeroan mantentza lortuko dugula. Hortaz, 0-2 bat Errealaren alde. Eta lidertza 12. jardunaldi arte behintzat bermatuta. Gustatzen zait, pronostikoa, nik nire aldetik, pixka bat aldatze aldera, 1-2 agian. Egia da, Remiro dela Ligako Zamora eta gol gutxi jasotzen ari dela Reala, baina igual baloi geldiren batean edo Kadizek gola sartu dezake, eta nik uste hala ere Realak zuk esan dako etxeko lanak hasieratik egingo dituela, aurretik jarri eta orain arte ikusi den bezala lehen zatian partida bere alde ekarri, eta gero 1-2 bukatuko dela. Goleatzaile bezala, ez dakit, Oiarzabal bera behar bada, eta zergatik ez bigarren zatian, Jon Flautista, inspiratuta dabilen Jon Flautista. Pronostiko arriskatu xamarra, baino zergatik ez. Bai, ez dakit, ez da deialdian sartu den, Ah. Bai, hemen dago, bai. Baina, zai izango jokatzea Bai, gutxia, hori bai. ze Portu, Willy, dena Merkelan zere ja hasi da muturra sartzen, da, Bueno. Eta irabazen balin bai jo, igual ez ditu horren beste aurrelari aterako, baina bai. Honek ere, tonto sartzen ditu golak, eta gaurka izan liteke aukera. Horretziko dugu triplea, ea sartzen den gaurkoan. Hori da. Eta honekin, partia hastear dago, Mikel gogoz daukagu, ni ere bai, kontagiatu nau, Reala ikusteko, eta beraz, itxira emango diogu saioari. Bai, bueno, placer bat, Ander, gaurkan ere hemen solasean aritza, eta bueno, jainkoak nahi badu eta COVID-ak errespetatze bagaitu behintzat, hurrengo astera arte. Ondo izan? Eskerrik asko, Mikel, gurekin izateatik, eskerrik asko entzulei ere, beste aste batez hemen gurekin konpainia ederrean izateatik, eta jainkoak nahi badu ere, Errealak 3 puntuak etxera ekartzen dizkigun. Datorren astera arte eta aupa Erreala.